Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu ekuazioak eta inekuazioak balio absolutuekin. Baldin badaukagu adibidez horrelako ekuazio bat, isa gehi bat absolutoa berdin 3, bi adar sortu behar ditugu. Alde batetik, isa gehi bat barrukoa eman behar du 3, eta besteak isa gehi bat eman behar du -3, balio absolutua daukagulako. 3 daukagunez hemen, orduan hemen jarriko dugu 3, eta behian jarriko dugu kontrakoa, -3. Beraz, adar bakoitza ebatziko dugu. Isa berdin bata bestaldera, 3 ken bat, isa berdin 2. Eta hemen isa gehi bat berdin -3, beraz, gehi bat pasako dugu bestaldera, -1 bezala, eta isa da -3 ken bat, isa -4. Beraz, balio absolutu duen ekuazio honen emaitza izango da isa berdin 2 edo isa izatea -4. Hemen daukagu inekuazio bat duena balio absolutu bat. Beraz, daukagunean inekuazio bat balio absolutuekin bi adar sortuko ditugu. Eta kasu honetan jarriko dugu hemen dagoen zenbakia berdina goian eta behian, eta bestaldean bata idatziko dugu berdina isa ken 5, eta beste adarrean kontrakoa jarriko dugu, -isa gehi 5. Beraz, goian daukagu isa ken 5 handiago berdin 1, eta behian -isa gehi 5 handiago berdin 1. Goitikan inekuazioa ebatziko dugu, beraz zenbakia bestaldera, -5 bestaldera +5, 1 + 5 da 6, beraz isa handiago berdin 6. Beste adarretik, 5 bestaldera pasaz, 1 ken 5 jarriko dugu eta ezkerran utziko dugu -isa. Nola isaren aurran daukagu minusa, egiten dugu hemen 1 ken 5 da -4, -isa handiago berdin -4. Beraz, isaren aurrean daukagulako minus, bestaldera zatitzen pasako dugu, eta negatiboa denez hemen, inekuazioetan gogoratu hemen aldatzen diogu zentzuz. Beraz, jarriko dugu handiago berdin izan ordez, txikiago berdin. Beraz, isa txikiago berdin -4 zati -1, eta hori da -4 zati -1, lau. Isa txikiago berdin lau. Beraz, inekuazio honen emaitza, balio absolutua duena, izango da isa handiago berdin 6 edo isa txikiago berdin lau. Kasu honetan daukagu beste inekuazio bat, balio absolutuarekin, daukagu absolutua -2 isa txikiago 8. Beraz, bi adar sortuko ditugu, inekuazioa denez balio absolutu batekin, orduan goian eta behian zenbaki bera jarriko dugu, 8 eta 8. -2 isa eta bestaldean kontrakoa, 2 isa. Beraz, goitikan inekuazioa eskatzen dugu, aurretikan -2 daukagunez isari biderkatzen, zentzuz aldatzen diogu hemen, txikiagotik izatetik handiagora izatera, beraz, 8 zati -2. Hau da, isa izango da 8 zati -2 baino handiagoa da. Hau da, 8 zati -2 da -4, isa handiago -4. Beste adarretik, bia bestaldera pasaz, zatitzen, isa txikiago 8 zati 2. Eta 8 zati 2 da lau, beraz, isa txikiago lau. Beraz, emaitza izango da, isa handiago -lau, edo isa txikiago lau izatea. Eta hemen daukagu beste inekuazio bat, balio absolutarekin. Hemen daukagu isa gehi 3 absolutua txikiago berdin 9. Beraz, jarriko dugu, kasu honetan, aurrekoaren gauza bera da,
hemen jarri dugu bat eta bat, eta hemen jarri dugu bederatzi eta minus bederatzi, bai? Hau da, isa gehi hiru izan behar du txikiago berdin bederatzi, edo izan daiteke ere bai, isa gehi hiru handiago berdin minus bederatzi. Beraz, goian, hirua pasatzen dugu bestaldera, bederatzi ken hiru da 6, isa txikiago berdin 6. Eta bestaldean, hirua bestaldera pasaz minus hiru. Isa handiago berdin minus 12. Minus batzi minus hiru da minus 12. Beraz, inekuazio honen emaitza, balio absolutuarekin, izango da isa txikiago berdin 6, edo isa izatea handiago berdin minus 12. Beraz, azken batean, ikusten dezute da tarte bat. Minus 12tik, minus 12a sartuta, 6 arte, 6a sartuta ere bai. Bale? Hau da, ekuazioak eta inekuazioak balio absolutuekin horri buruz jakin behar dezutena.